Erraminta kaxa honetan nik zientzia sartuko nuke. Zientzia objektiboa, ezagutza objektiboa ematen digun zientzia, ziurtasunen eremua zabaltzen diguna, eta beraz gizarte adostasunak ahalik eta zabalenak izatea baimentzen duna. Etorkizunari aurre egiteko daukagun erraminta potenteena, konfiantzazkoena, sendoena, zientzia dala iruditzen zait. Beraz, herri honek zientzia objektiboa behar du eta horri inbertitu behar dugu. Proposamen honen inguruan objekzioak pentsatzen jarrita, iruditzen zait agian ezkerretik norbaitek pentsatu dezakela, nola izan daitekeen kausa antidoto, nola onaino ekarri gaitun zientziak lagunduko gaitun mendik ateratzen, ezote da hobeto urruntzea zientziatik. Eta, maila batean arrazoi daukagu, horrela pentsatzen dugu, zientzia eduki behar degula nola baite kontrolpean, zientzia susmopean eduki behar degula, zientzia nola baite errezeloz eta kritikoki begiratu behar dela, ezagutzen dugu mendebaldeko historia, ezagutzen dugu nola zientzia programa elitista eta konservadore eta baztertzaileekin batera jardundan, militarismoaren aliatua nola izan dan, kapitalismo korporatiboaren eta kapitalismo global honen nola baite basatienaren makulu izan dan, eta bar, Eta hemen inguruan ezagutzen dugu, nola zientzialari batzuk ikusi ditugu, herritarrak kaltetzen dituzten proiektuak babesten eta kobertura ematen, eta, zientzialari ustelen jokabideak ere ezagutzen ditugu. Baina hala eta guztiz ere, iruditzen zait, erramintak kutxa hortan edo kaxa hortan sartu behar degula zientzia. Kontraesan guztiekin eta kritikotasun guztiekin, baina zientzia beharrezkoa daukagu, batez ere ahulenak babesteko. Eta hori ikusi da pandemia garaian. Urrutira joan gabe, argi eta garbi ikusi da pandemia garaian, gaitzatik libratuko gaituna zientzia izango dela. Txertoa zientziak ekarriko du. Eta itxaropena eskerrak zientzian dauka. Eta baita ere preskribitzeko jokabide sozialak egin dezakeguna eta egin ezin deguna, eta hori adostasunez onartu izateko politikariengan baino gehiago fidatzen gara zientziengan. Beraz, eskerrak kritikoa izan arren zientziarekin, eskerrak gero eta garbiago dauka zientzia gehiago behar degula, eta nolabait zientziari botere gehiago eman behar degula. Batez ere, egoerak balin badatoz nolabait katastrofikoak, edo egoera larriak balin badatoz, eta jendea kaltetzeko egoerak balin badatoz. Hor behar dugu, babestuko gaitun nolabait neurriak hartzeko zientzia objektiboa eta ahalik eta gehien hobetu. Baina beste objekzio bat gehiago interesatzen zait, eta beste objekzioa da nolabait ere eskuinetik datorrena, diskurso hegemonikoa, konservadorea, nun zientziari baietz esaten zaion, zientzia nolabait onartzen da, baina baldin eta ez bada preskribitzailea, baldin eta erabakirik preskribitzen ez badu. Zientzia nolabait bigarren mailakoa, domestikatua, egoera normalean jarraitzen eta inertziekin jarraitzen permititzen diguna. Hori posible egiteko, zientzia ziurgabetasunarekin lotzen da, ideologikoki. Beraz, zientzia ez ziurra eta zientziak ziurgabetasunak eta ez jakintasunak produzituko ditula errepikatzen da behin eta berriz. Eta erraminta kaxan sartu behar dugun zientzia da justu beste zientzia bat. Alegia, erabakiak preskribitzen dituen zientzia bat. Horretarako ulertu behar dugu zientziak nola funtzionatzen du, eta zientziak ziurtasuna produzitzen ditu. Alegia, zientziak gure zentzumenetatik harago juten baimentzen digu, gure zentzumenak orainaldira irekitzen gaituztelako. Ilargia non dagoen galdetu izkeo, esan dezakegu begiak ireki eta begiratu eta esan, hortxe dago ilargia, orainaldira irekitzen gaituzte gure zentzumenek. Biztak, entzumenak, usaimenak. Baina gero, zientzialariak daude etorkizuna ikusi dezaketenak eta esate dutela. Ilargia hor dago, baina hemendik 15 egunetara egongo da han. Eta hori ziurtasunez eta zehaztasunez asmatu dezakete. Hemendik 15 egunetara nun dagoen, 15 urtetara nun dagoen, eta 150 urtetara nun dagoen. Eta hori ja ez da hipotesi bat, hori etorkizuna ikusteko gaitasuna eta etorkizuna ziurtasunez ikusteko gaitasuna nolabait ezin da zalantzan jarri.
Besteak beste, hilabete honetan ikusi dugulako nola koete bat aterrizatzen da barko baten erdian, zeru ertz guztiak pasa ondoren, satelite batean utzi 2 lagun eta jetxi da eta aterrizatu du barko baten gainean. Hori da zientziak ziurgabetasunak sortze ditulako lortzen. Hori lortzen da zientziak ziurtasunak ematen dizkigulako. Beraz, bereizi behar da zientzia eta ikerketa. Ikerketan bai badaude ziurgabetasunak, zientzialarien arteko desadostasunak, adituen arteko desadostasunak, eta baina behin evidentzia zientifikoa eta frogak biltzen goazenean teoria jakin batzun inguruan, eta adostasunak eraikitzen doazen neurrian, teoria batzun inguruan, hor zientziak ziurtasunak ematen dizkigu. Beraz, ziurgabetasuna zerbaitekin lotu behar bada da ikerketa fasearekin, baina bere emaitzekin, emaitza zientifikoekin, ziurtasunez hitz egin dezakegu behin fase horretan gaudenean. Eta etorkizuna ikusteko gai gehala, adibide egokiena da, guain dela 6 urte, 2014ean, nola meteorito horren gainea, 500 metro eskaseko meteorito txiki baten gainea, nola satelite bat bidaltzeko gai izan ginean, ezta? Satelite horrek 10 urtez bideiatu zuen espazioan zehar, 6.500 milioi kilometro egin zituen, 100.000 kilometro orduko abiadura zoro batean, eta iritsi zen puntu zehatz jakin batean, 10 urteko antizipazioarekin bazekiten puntu zehatz horretara, eta han jetxi zen, eta misioa arrakastatsua izan zen. Beraz, hori ez da lortzen zientziak ziurgabetasunak ematen dizkigulako. Zientziak ziurtasunak ematen dizkigu, eta zientziak etorkizuna ikusteko gaitasuna ematen digu. Badakigu satelite hori nun eroriko dan 10 urte barru, justu 10 urte barru handik pasako da meteorito bat. Beraz, ez gaude ziurgabetasunen eremuan, ziurtasunen eremuan gaude. Eta zer ikusten dugu etorkizunean? Etorkizunean ikusten ditugu, nola baite pandemia hau zeinua dezela ikusita, badatozela tsunami gehiago. Pandemia hau ez da bukatu, agian beste olaturen bat etorri daiteke, baina gero etorriko da krisi ekonomikoaren olatua, eta gero etorriko da nolabait mutazio klimatikoaren ondorioak hainbat eta hainbat alorretan. Horregatik mutazioaz hitz egin beharko genuke. Euskal Herria krisian idatzi zuen Jose Azurmendik, eta badirudi gurean krisia dela egoera normala, eta hori horrela da, baina kontekstua aldatu da, eta testuingurua da mutazio testuingurua. Euskal Herria krisian, baina mutatzen ari da planeta batean, eta mutazioa da klimatikoa, eta beraz, beste orden batzuetan emango dira mutazio horren ondorioak, eta beraz transformazioak sakonekoak izango dira, eta baita ere zientzia eta teknologia garatzen ari dianez, bai genetika, bai robotika, bai inteligentzia artifiziala, eta horrela hainbat eta hainbat alor, giza espeziaren mutazio bat ere bizi dugu. Beraz, Euskal Herria krisian mutatzen ari den planeta baten testuinguruan eta mutatzen ari den giza espezie batekin. Hori da datorren etorkizuna, normalidade berria, normalidade distopikoa, deitu nahi diegun bezala, eta horri aurre egiteko erramintak asan zientzia objektiboa beharko dugu. Ziurgabetasunaren diskursoak paralisira eramate gaitu. Eta kietismoa momentu honetan erabat irrazionala da. Greta Thunbergek, aktivista gazte horrek, esaten du aldaketa klimatikoaren testuinguruan etxea sutan dagoela. Etxea sutan dagoenean norbeak geldikan egotea erabakirik hartu gabe, erabat irrazionala da. Eta testuinguru horretan, ulertu behar dugu, erabakiak hartzeko garaia iritsiko zaigunez, zibilizazioari beste norabide bat emateko momentua hurbiltzen ari zaigunez, mutazio klimatiko honen ondorioak betikoak kaltetu ez ditzan, eta hartu beharko ditugun erabakiak ahalik eta adostasun sozial zabalenekin hartu ahal izan ditzagun, beharko dugu zientzia preskribatzailea. Ziurtasunak emango dizkigu, ziurtasunaren eremua zabalduko digun zientzia. Eta zientzia preskribatzaile hori sartuko nuke nire erraminta kaxan.